Gaur hemen batu garenok Urnietako herritarrak gara. Olatz Izagirre, polizia frantziarrak berriki Ziburun atxilotu duen gaztearen herrian. Bere senide, lagun eta herrikideak gara gaur hemen bildu garenak. Lehenik eta behin, Olatzi gure elkartasuna sentiarazi nahi diogu, bai eta bere familiari ere. Duela hilabete batzuk, Espainiako Entzutegi Nazionaleko Fernando Grande Marlaska epaileak zuzendutako makrooperazio baten baitan, Olatz atxilotzeko aginduarekin Guardia Zibila bere etxera joan zen. Operazio hontan, 30 gaztetik gora izan ziren atxilotuak. Inkomunikazio aldian, tortura jasan izana salatu zuten gazte horietako hainbatek. Bilbon manifestazio jendetsua burutu zen. Bertan, gazte mugimendu independentistaren aurka, eskubide zibil eta politiko oinarrizkoenak urratuz, burutu berri zen erasoa irmoki salatu zuten 20.000 pertsona baino gehiagok. Horrez gain, inkomunikazio erregimenaren pean, tortura eta tratu txarrak bezalako praktika krudel eta inhumanoak amai daitezen eskatu zen beste behin ere. Epaileak operazio honen ondotik kaleratu zuen autoak berak argi erakusten du zein den gazte hauen kontrako akusazioa eta zeintzuk diren akusazio hori sustengatzeko frogak. Izan ere, terrorismoa izendatzen dutena, bilerak egitea, idatziak prestatzea, manifestazioak burutzea, pegatina aldarrekatzaileak edukitzea eta jaialdiak antolatzea bezalako jarduerak dira. Hain zuzen ere, eskubide zibil eta politikoak erabiliz burutzen diren aktibitate sozial zein politikoak. Azken hilabeteetan, errepresioa eta torturarengandik ihesi, Olatzek lapurdin bizitza normala egiten jardun du. Urnietako herritar asko izan dira berarekin normaltasun osoz egon direnak. Halaber, hainbat komunikabidek gezurrezko informazioa hedatu dute bai Olatzen, bai eta beste hainbat pertsonen inguruan, akusazio faltsuak lau haizetara edatuz. Egoera honen aurrean, honako eskakizunak luzatzen ditugu gu guztiok aho batez. Olatz eta berarekin batera atxilotuak izan diren gazteak aske izan behar dira. Ez dutelako deliturik egin, beraien eskubide politiko eta zibilen jabe, egitasmo politiko eta sozialen aldeko lana baita, gazte hauek atxilotzeko arrazoi bakarra. Proiektu, ideia eta egitasmo oro defendatu eta garatzeko aukera eta eskubidea bermatua izan dadin aldarrikatzen dugu. Horretarako, eskubide politiko eta zibilak pertsona guztientzat indarrean izan daitezen eta horiek urratzeko eraiki diren salbuespeneko legedi eta neurriak bertan behera geratzea. Tortura ahalbidetzen duen inkomunikazio erregimena bertan behera geratzea irmoki aldarrikatzen dugu.